eguerdi hon, inklusioa gizarte digitalean. Lizardi, Zarauzko Lizardi Institutuak aurkeztuko digu bere esperientzia. Lizardik, hemen dauzkagu, Arantxa Etxabe, Lizardiko zuzendaria, eta Jaione Urreizti, DBH-ko ikasketa burua. Lizardik diseinatu du estrategia, teknologia berriak eta baliabide digitalak euskarri izan daitezen ikaskuntza irakaskuntza prozesuan. Teknologia eta metodologia inklusioaren alde jarri dituzte. Aurrera ba. Dion, eskerrik asko aukera hau eskaintzagatikan, ba, gure ikastetxean egiten ari garena zuei zabaltzeko. Maitek esan duen bezala, Zarauzti gatoz, Urola Kostako ikastetxea da gurea, DBH, batxilergoa eta ZIK gela daukagu. Berak esan da bezala, nerekin dago Jaione Urreizti ikasketa burua dana, eta euskera irakaslea ere, eta bueno, ni Arantxa naiz zuzendaria. Gure ikastetxea, ba, kontuan hartu behar da, iseka aldetik ertain bajua dela. Bueno, gure gaia gaurkoa izango da inklusioa gizarte digitalean. Eguerdion, gure ikastetxearen Lizardiren helburua da ikasle guztien arrakasta lortzea. Bai arrakasta pertsonala eta baita ere akademikoa. Guk argi dugu gizarte denbora eta eskola denbora bat joan behar direla. Eta gu bizi garen gizartea da gizarte digital bat. Hori horrela izanik bidelagun hartu ditugu baliabide digitalak. Eta aipatu dizuedan helburu hori bermatzeko erabili ditugu. Baina baita ere ardatz hartu dugu inklusioa. Eskola inklusioak ikasle guzti eskaini behar dizkie hezkuntzan aurrera egiteko aukerak eta aukera berberak. Bai ikasketetan, baita bere bizitza pertsonalean. Ezinbesteko gertagelekizkieken laguntzak ere kurrikulun alderditik kompetentzia lantzen norbera autonomia garatzeko gai izan dadin. Eta, bueno, hau realitateara edo adibide konkretura eraman da, zein da gure abia puntua, nundik azten gehiago lanean gure ikaslekin. Gure hezkuntza arrakastatua izateko, abia puntua ikaslearen ezagutza da. Nola lortzen dugu hori ikasleen ezagutza goiztiarra izateko, erreferentziazko ikastetxea garen, ez? Gu jasotzen ditugu ikasleak bai Aia, bai Getaria eta bai Zarauz bertatik, eta guk diseinatutako adierazleen bitartez panel bat betetzen dugu jasotzeko gure ikasleak izango direnen informazioa. Jaina? Eta panel honetan ditugu adierazleak. Eta adierazle horiek dira alde batetik hemen ikusten dituzuen hauek motivazioa, autonomia, harremanak, kideekin, harremanak irakasleekin, komunikazio gaitasuna, jasotako laguntza, ez da, batez ere lehendabiziko bat, bi, hiru, lau, bost horiek dira alderdi sozioemozionalari lotutakoak. Eta gero baita ere ditugu kompetentzietan oinarritutakoak, hau da, alderdi akademikoa lantzen dituztenak. Hemen, hauek matematikari lotutakoak. Eta gero hemen ditugu hizkuntzari lotutakoak. Ikusten dezuen bezala, hizkuntzean lau hizkuntza daude uztartuta. Eta hau betetzen dute gurera datozen ikasleen irakasleek. Eta betetzerakoan egiten dutena da zailtasunean oinarritu eta klik baten bidez adierazten digute ze zailtasun dituzten. Horrela guk begibista baten ikusten dugu datozkigun ikasleen informazioa. Eta honek laguntzen diguna da aniztasunaren trataera sustatzen. Eta
ikasle bakoitzari, premiak dituzten ikasle horiei, hasiera-hasieratik erantzuna ematen. Bai. Eta ikusita, honen erabilera ez ditugu bakarrik erabiltzen torriko direna gure ikastetxea, ba nolabait, argazki bat ateratzeko beraiei ere. Panela hau erabiltzen dugu, mailaz igarotzen direnean gure ikasleak, lehenengo mailatik bigarrenera, hau da, bukatu arte gurekin ibilbidea. Informazio hau bere fitxetan geratzen da, berdin da ze taldekatzea egiten den urrengo urtetara, joten da berritzen tutoren edo irakasleen eskutik. Horregatik, gu panel hau bi momentutan erabiltzen dugu. Maiatza ekainean, ikasturte amaiera heltzen danean, erreferentziazko ikastetxe horiekin edo gure tutoreekin, eta gero irailean, ikasturtea hasten danean, lehenengo gunean, irakasleen esku jartzen da panel hau. Esku hartzen dutenak talde horretan izango dute bakarrik ikasle horien inguruko informazioa. Maila eta talde horietan bakarrik parte hartzen dutenak. Orduan, honekin badaukagu nolabait abia puntu bat, ez? Ikasle bakoitzari lortzen dugu modu honetan bere baliabide zehatzak eskaintzea, ikusi utxuneak nun dauden eta horrela ikastetxeko baliabideak eskuratu dezan. Baina ondoren zer egiten dugu, ez? Irakaskuntza-ikaskuntza prozesuan laguntzeko ikasle guztia, zer egiten dugu horrekin. Jaione? Ba, esan duen bezala Arantxak ez da berriro aipatu du, eta gure helburua da ikasle guztien arrakasta. Bai. Eta arrakasta horretan, deno dakigu, ez da arrakastatzua izateko, DBH bukatzen dutenean eta ateratzen direnean kompetentziaz jantzita egon behar direla. Ba, guk irakaskuntza, ikaskuntza prozesu horretan, bide lagun hartu ditugu teknologiak eta kompetentzia horiek indartzen, sendotzen, sustatzen, aritxu gara, bai, proiektu ezberdinetan. Adibidez, kompetentzia komunikatiboa garatzen trataera integratuan eta integralean. Kompetentzia komunikatiboa trataera integralean, ez integratuan barkatu, lantzeko erabiltzen dugun plataforma da Moodle. Eta Moodleen ditugu informazio guztia sartuta, gauza guztiak sartuta kompetentzia komunikatiboa lantzeko. Eta lantzen da lehengo eta bigarren mailan. Eta baita ere, hirugarren mailan, baina hirugarren mailan ahozkoaren ulermena. Eta idatzizkoaren ulermena. Bai. Jarraitu baino lehenago kompetentziekin eta bueno, ba, komentatu trataera, hizkuntzen trataera integratu atal honetan, ba, bereziki azkenen urtetan indarra jartzen ari gea DC taldetan, diversifikazio taldetan, kontuan hartuta hizkuntza gizarte eremurako irakasle bakarra daukagula, ba, hiru hizkuntzak batera lantzen dituzte. Bai euskera, bai gaztelania eta bai inglesa ere, bai gure bi DC taldetan, bai hirugarren mailan eta bai laugarren mailan. Bai, iruditzen zaigulako, ba, bueno, inklusio honekin lotuta eta aniztasunarekin baliabide interesgarria dela, bueno, beraiek ere gaitasun komunikatibori garatzeko eta beste hainbat zerkako kompetentzia. Eta aurten, bueno, ba, buelta bat eman nahi izan dio gure bai gure antolaketan, eta zik gelan ere gaitasun komunikatibua beste modu berezi batean lantzen hasi gara. Bai, zereginetako gelako ikasleekin. Bai? Eta baita noski gaitasun komunikatibua hau lantzen ari gara beraiekin tresna digitalak lagun direla. Eta kompetentzia komunikatibo hau trataera integralean ere lantzen da. Eta trataera integralean lantzeko erabiliden baliabidea da zaitz bat. Zaitz bat daukagu eginda. Eta baita ere gamifikazioa erabiliz
oinarrezko zehar kompetentziak landu eta sustatu eta indartu ditugu. Gamifikazioa da rol joku bat eta rol joku hori erabili dugu marko bezala eta gero itxatxi ditugu jarduera interaktiboak. Eta baita ere jarduera didaktiko pedagogikoak. Jarduera didaktikoak esaten dudanean dira galdera erantzunen oinarritutako jarduerak. Bai, eta beti jarduera horretan helburu bat egoten da, norabaitera iristea. Ezta, ondo eginez gero, momentu batera, eremu batera iristen zara. Adibidez, jarduera bat egin genuen, oitzurei buruz. Ezta, ikasteko oitzurei buruz, ikasteko oitzuren estrategiei buruz. Eta honekin nahi izan dena da, helburua izan da, entretenimentua, dibertsioa erabiliz, zehar kompetentziak sustatzea. Hau da, ikasten eta pentsatzen ikasteko kompetentzia, elkarbizitzarako kompetentzia, ekimenerako eta espiritu ekintzailerako kompetentzia, eta hitzez eta hitzigabeko kompetentzia. Bai. Azkenean, guk pentsatzen duguna da, norberaren ikaskuntza prozesu propiotik abiatu egin behar gehala. Hau da, guk lantzen ditugun berrikuntza pedagogiko hauek, teknologiak lagun ikasle bakoitzari eman behar dio erantzuna, baina bakoitzari bere mailan, ez? Hau da, kalitatea eskainiz ikasle horiek bikaintasunerantz begira jarri behar ditugu berrikuntza pedagogiko hauen bitartez. Hori orain arte esan dugun bezala, gure helburua arrakasta da, ikasle guztien arrakasta, hau da, inklusioa, anistasuna eta bikaintasuna bermatuz, eta horretarako ikasle guztien premiak, ikusi dugu, hartzen ditugula kontuan, baina baita nahiak, nahiak ere badia guretzat abia puntu bat. Horregatik, ikastetxean, eskaintza anitza daukagu, bi alderdi horiek kontuan hartuta. Ikasleak dituzten premiak eta ikasleak dituzten nahiak. Horregatik, esaten dugu, eskaera anitza daukagula, alegintzen geralako ibilbide personalizatua egiten ikasleentzat. Guk ikusten ditugu ikasleak gurena etortzen direnean etorkizun batea, ez? Gure begirada izan behar du aurrera begira. Horretarako, auspoan badituzte gure ikasleak maila desberdinetako tailerrak, eta baita nahi horiekin lotuta, sakontzeko edo beraiek ondo joaten zaizkien alor horiek jorratzeko. Ikastetxean, ordu lektiboan eta instrumental tailerrak badituzte. Eleaniztasuna daukagu, DBH-en ere, ikasle horiei eskaintza hori zabaldu alizateko. Orientazioa guretzat ere oso importantea da. Denak, aipatzen naizen guztia, baita batxilergo laguntza, modu teknologiko edo modu digitalean eramaten dugu aurrea. Honetan ere, baliabide digitala guretzat lagun dira, ez? Bakoitzari berea eskaintzeko, bere ibilbidea eskaintzeko. Nola lortzen dugu hori, ez? Hori, gure ikasleak, ez da, beraien ikaskuntzan, baliabide digitalak, tresna digitalak, garrantzi handia dauka. Eta ikastetxean bakoitzak bere ordenagailua du. Eta ez da bakarrikan bakoitzak bere ordenagailua edukitzea, baizik eta osotasunean erabiltzea da garrantzitsua. Eta hori da guk baitxe ere sustatzen duguna. Eta horretarako trebatze saioak aurrera eramaten ditugu. Bai, beraien ikaskuntza prozesuan, bai, baliabide horiek erabiltzen dituztenez, oztoporik, zailtasunik ez izateko.
Eta hau dago lotuta, ez da Arantxa, bat bider bat planarekin. Bai, hornikuntza ere bide eman behar du, ikasle guztiek aukera berdinak izan dezaten. Horregatikan urte asko dira, guraso elkartearekin batera, bat bider bat plana dugula ikastetxean. Hau da, ikasle bakoitzak bere ordenagailu propioa du, Lizardin bere ibilbidea amaitu arte. Hau da, ekitatea bermatuz, denak jartzen ditugu nolabait baldintza berdinetan. Araudi bat egin dugu guraso elkartearekin batera, erabilpen egokia eta zuzena albideratzeko. Familiekin konpartitzen da, eta beharra izanez gero, gaur egun egoera nolakoa den kontuta, ikasleak etxera eraman dezake ordenagailu hori. Eta hau da pixka bat, guk labur esan da, nola lotzen dugu inklusioa eta gizarte digitala. Baina badaukagu atal bat, guretzat guain momentu honetan realitateari begira da zer erakutsi dugu guri pandemiak. Egoera honetan, etorkizunari begira zer ikusten dugu. Baliabide digitalak ikusten dugu irakaskuntza ikaskuntza ziurtatzeko modua izan dira, eta hori ezin dugu ukatu. Gure ikasleen gana heltzeko izan da aurrez aurreko harreman hori puskatu zanean edo tenzenean, baliabide hauek guretzat bitartekari eta zubi gisa jokatu dute, ez dute ordezkatu noski. Baina tresna izateaz gain, bideragarria izateko, online ikaskuntza, irakaskuntza, berrantolaketa bat egiteko beharra ikusi izan momentu horretan, alzen neurrian burutu eginda, baina gaur egun ere ari gara horretan. Egin genitun berrantolaketa batzuk, adibidez, Jaione? Adibidez, egin genuna izan zen, irakasgai guztietan mitak sortu. Baina mitak sortzea bakarrik, ez du ezertarako balio, arau bat espalin badago. Eta baita ere egin genuen arauak jarri. Ez bakarrik ikasleentzat, baita ere irakasleentzat. Eta hemen daude, berago, araua. Haue dira, ez da? Berdeak. Hori da. Praktika honak. Bai, adibidez, ikasleak ze pautzu jarraitu behar dituzte, mitzai horiek egokiak izateko. Eta, momentu hartan, web horrean zintzilikatu genuen, familiei bialdu zitzaien ikasleekin konpartitu zen, ez? Gauza asko dira logikak adierazten digu nola jokatu behar dugu, baina arautu urrauz batzuk eman zitzaizkien ikaslei nola jokatu behar zuten modu egokian saioek aurrera eramateko. Antzera jokatu genuen irakasleekin ere, olako infografia bat, beste bat, sortu genuen, adierazteko irakaslei ze urratxak jarraitu bertzean. Eta, helburua zen, ikasleak alik eta mugimendu gutxienakin eskura izatea online irakaskuntza horretan beharko lukena. Orduan, kalendarren, zeuden mit guztiak. Orduan, junginan, poliki-poliki berrantolatzen gure jarduna. Urratzoiek eman zian, ikusi ditugu hor web horrian, ez? Gero, beste alderdi bat ere, alderdi emozionala. Alderdi emozional horretarako, orientazio ziteza, ikastetxea daukan orientazio zitezean, eremu bat egin zan. Egin genuen, eremu bat, ikasleak, ez da, ludikoagoa izateko, eta beraiek ere, denbora guztian, hor, irakaskuntza, ikaskuntza, prozesu horretan egon beharrean, deskantxu bat hartzeko. Eta ziren, bidaia jarrita zeuden, baita ere jokuak, eta gero ikuskizunak, eta beste hainbat gauza. Erakutsi nahi nizuen, baina ezin sartu. Ez digu zabaltzen. Azkenean, zer ikasi dugu ere zer ikasi gendun pandemian,
Ez gendun bakarrik gure iritzia jaso edo gure esperientzia familiei eta ikaslei ere jaso pasazitzaien galdetegi bat, jaso gendun beraien iritzia zeintzu zian eta dana bilduz, ikasten dugu, bueno, hainbat esparrutan aldatu egin behar dela gure online ikaskuntza, irakaskuntza. Prozesu hau ikaskuntza, irakaskuntza osoa izateko, arrakastatxua, eta ikastetxeko helburua betetzeko, hau da, ikasle guztien arrakasta, ba gustuen dugu pausu bat aurrera eman behar diogula, eta berrantolaketa bat. Eta, bueno, guk hemen bota nahi dugu, ba, hartu nahi duenantzat, guretzat zein dan erronka momentu honetan, eta da, ebaluazioa. Gure ikaskuntza prozesu honetan online, ba, hor ikusten dugu pixka bat, ba, behar dugula aurre egin, eta honi buelta bat eman. Eta, bueno, ba, hau izan da gure aurkezpena, bai? Orduan, ba, ez dakit, norbaitek galdera baldin baditu edo, ba, eskertuko genuke, bestela, ba, mila esker. Mila esker, Arantxa eta Jaione, oso interesgarria zuen aportazioa. Denok bizi izan dugu pandemia garaian digitalizazio proiektuaren balorea gure ikastetxean ikaskuntza prozesuak martxan mantentzeko. Eta uste dut hori, denok asko ikasi dugula, oso interesgarriak ere zuek egindu zuen aurrera begira erreflexioa, ez da, zeren hori da, ez denok ikasi behar dugu egoera honetatik, eta hori, klaro, erronka hori ebaluazioarena, ez dakit aurreratu duzuen zerbait, gure kezka ere bada, zeren topo egindu gu zailtasun horrekin, bai? Baita ere agian nola ikusi duzue, metodologikoki, ze egokitzapenak egin behar izan dira online lan egiteko modu horretan, adibidez, ikasleen arteko kolaborazioa edo berdinen arteko ikaskuntza nola bermatu ahal izan dozue, zeren batzutan zailagoa agian izan da, beste aldo batean aukera gehiago ere ematen dute. Bai. Bueno, nik uste dut, teknologiak ere erabili behar direla, ez dakit modu kooperatibo batean lan egiteko, ez? Eta nik uste dut, teknologiak laguntzen digu, gero, irakasleak trebatu egin behar gehi horretan, baina, bueno, guk ikastetxean bai ikusi dugu, talde lanak egiten funtzionatu dutela, batzuk etzaukatelako baliabide gehiago edo etzekitelako drive-ak erabiliz, o classroom-a erabiliz, baina badaude irakasleak, bueno, kapazitatea eduki dutenak, mitak sortzeko, mitan barruan besteak, talde txikian lan egin, gero berriro bueltatu taldean dira, bueno, nik uste dut teknologia, hondikan asko ikasteko daukagu, arakatzeko, eta baina badaude moduak eta jungea poliki-poliki egokitzen. Osondo, eskerrik asko. Orain jaso dugu txatean galdera bat, Moodle-ean kompetentziak zehaztu zenituzten? Esaten du Moodle-en... Itzegin duzue hizkuntza komunikazio kompetentzia, ez da? Landu duzuela Moodle-en bitartez. Galdera uste dut, esan nahi duela ea, edo kompetentzia hori, edo beste kompetentziak ere Moodle-en bitartez landu dituzuen. Moodle-en bitartez landu ditugu kompetentzia komunikatiboa. Eta gamifikazioaren, aipatu dugu gamifikazioaren bidez, landu ditugula oinarrizko zehar kompetentziak. Baina komunikazio kompetentzia Moodle-en bidez landu da trataera bateratuan edo trataera integratuan. Hiru hizkuntzak. Lau hizkuntzetan. Lau hizkuntza. Euskera, gaztelania, frantsesa eta inglesa. Mila esker. Ez da galdera gehiago. Mila esker bioi. Zuen ekarpenagatik. Eta ondoren, hemendik 5 minutu barru, Roser Ballesteros aurkeztuko digu tailerra,
piktoeskritura eriburuz. Bai?